beste gauza garrantzitsu batzuk ikusiko ditugu formatuaren barruan. Hemen nik eginda daukat, eskolan egiten duguna, askotan egiten duguna, ordutegi bat. Ordutegi horretan, hemen jaungo dira egunak eta bar, astelehena eta bar, besteetan, beste egunak. Eta hemen baditugu orduak. Kalkulo horrietan, batzuetan, komeni zaigu, bi zeldatxo edo gehiago elkartzea. Hemen suposatzen da, errekreoa daukagula, orduan guztiak izan beharrean, egingo duguna izango da aukeratu guzti horiek, eta hemen badaukagu aukera bat bateratzeko gelak. Sakatzen badugu, bateratu guztiak edo horizontalki. Jarriko dugu bateratu guztiak, eta horiek bakarrik izango dira ja orain zelda bat. Hemen jarriko dugu atsedenaldia. Batzuetan ere, momentu batean hemen esklusibak egongo dira, berdin, joan aldugu banan jartzen, zer egiten dugune egun bakotxean, edo guztiak hartu, bateratu, eta jarri hemen esklusibak. Batzuetan, tailer bat egiten dugu, edo horrelako bat, eta bi saio jarraian egiten dugu tailer hori, berdin, hartuko ditugu bi horiek, bateratuko ditugu, eta hori harriko dugu tailerra. Bi zeldatxo bateratuta baldin baditugu eta desegin nahi badugu, egin behar duguna da berdin, ona joan, eta orain bereizi. Eta kontuz, beti, bereizterakoan, agertzen den testua lehenengoan geldituko da. Bigarrenean ez da agertuko. Bereizi egiten badugu, momentu honetan, lehenengoan gelditu da, baina bigarrenean ez. Gero noski, bakoitzari emango diogu bere formatua. Non jarri testua, non kokatu, eta bar. Koloreak eman, eta formatu osoa emango diogu. Baina bateratu gelazkak batzuetan interesgarria eta importantea. Beste formato bat. Zelda bakotxean badaukagu formatu ezberdin batzuk. Adibidez, hemen baldin bagoaz formatura, ikusiko dugu zein formatu mota daukan. Zenbakia barruan badago menu luze bat. Automatikoa da normalean berak erabiltzen duena, jarri aldugu testu arrunta, hori da bakarrik testua den zeldatxoetarako, eta zenbakia. Gero baditugu beste batzuk, eunekoa, zientifikoa, kontabilitatea, baina gu gehien erabiliko duguna izango da zenbakia. Jarriko diogu formatu hori, zelda horiei, notak direlako, zenbakia, eta ikusten dugu, hartu duela zenbaki bat, bi zifra dezimalekin. Egingo dugu berdin guztiekin, hartuko ditugu guztiak, eta esango diogu formatua zenbakia. Guztiei. Guztiak jarri dira bi dezimalekin, hamartarrekin. Hori aldatu nahi badugu, egin beharko duguna izango da hartu, eta hemen murriztu dezimal kopurua, sakatzen badugu bakarrik agertuko da bat. Sakatzen badugu haunditu dezimal kopurua, bi agertuko dira. Eta berriro 3. Utziko dugu birekin, hori delako normalean erabiltzen duguna eskolan. Gero, hemen egingo ditugu nota media eta bar, eta ikusiko dugu berdin nola kudeatu zenbaki dezimal horiek hamartarrak edo. Eta beste gauza bat. Batzuetan testu bat luzea da, eta ez da sartzen kontutan hartu gauza bat. Hemen kalkulo horrietan idazten badugu, idatzea dugu pizka bat luze, eta egiten badugu intro, egiten duena da hurrengo zeldatxora jauzia egin. Ez du egiten jauzi bat testuarekin. Eta hemen testua luzatu egin da 3 zutabetan. Baina batean bakarrik, honetan bakarrik dago idatzita. Hemen ez dago ezer, eta hemen ez dago ezer. Orduan batzuetan, gertatzen zaiguna hemen bezala, gertatzen zaiguna da testua pasatzen dela
zutabetik. Hori konpontzeko eta pizka bat usteko testu osoa zeldatxo batean, egin behar duguna da sakatu zeldatxo horretan, idatzita dagoen zeldatxoan, eta formatuan egingo dugu testua doitzea eta egingo dugu doitu. Doitu egiten badugu, lerroa zabaldu egin da, mondatziko testuarekin, eta orduan testu osoa agertzen zaigu zeldatxo batean bakarrik. Noski, zeldatxoa luzatu egin da, edo zabaldu egin da, handiagoa egin da. Baina horrela, kontrolatu aldugu, beti zeldatxo batean bakarrik agertzea testua, eta ez, aurrekoa zegoen bezala, luzaturik beste zeldatxoetan.